Ongi etorria Txoriene sasoi honean programara. Arratsaldeon zigor. Arratsaldeon Jaione. Ongi ezta? Urtea bukatzen nahi zaigota. Hori da, bai, urtea agurtzeko azken txanpan gauden honetan, guk gure estilolara ingo deu, gaurko honetan errezeta ponpoxo bat prestatuz. Barazkiz betetako legatz burkoa ingo deu, burukoa. Osa, burukoa? Antzeko, bai. Bai? Bai. Bakus irudi etorri zain, burkoa nahi irakurri nuen, goratzen zakun zinen ginenean, gubiok eta zuzendaria Tokioa erostera katxarroak onan, eta bera homologatzen burko bat horrela. Eskerrak urte bai, Joan. Honi izan zaren, bai, goratzen za, irudi hori. Bai, brutala izan zen. Bai, grabatu hiltzatu dauket, bai. Egia esan ez nuen espero. Bai, ez daukaz ikusirik horrek, ez gaurkoarekin, bale. Honekin batera Loli zein gurekin izango da, urteeko azkeneko olako gomendioak emateko zeren inguruan, balore zaintzaren eta baratze zaintzaren inguruan. Egia esan ez dakit gaur zeren inguru nahitukoen zehatz-mehatz, zein xehatasunak eta bere eskurtziko ditu. Beraz, alde hortatik sorpresa izango da Lolik ekarriko diguna. Hau ez da sorpresa izango, gaur prestatuko deuna, hementxen hola erakutsiko dizugu zer izango den. Legatz burkoa iteko xolomu eder batzuk ditu hemendiken. Xolomo edo bestela xerra, ez? Netzako xolomo hori, bai. Kasu hontan hau da goikaldea, bai? Nahi deulako azken finen ahalik eta lodien izateko. Hemendik ebaki bat ingo diogulako eta hor sartuko ditu barazkik. Eta, bai, burko forma dauke. Burukoa edo almohada forma dauke. Barru betea iteko zer erabiliko deun? Barazkik lehenengo eta behin erabiliko deu romanesku bat. Hau bai bada guain, sasoi hontakoa. Hauek ez, baina, gaur salbu espena ingo deu. Alde batetik ditu piperrak, bestetik kuiatxoa edo kalabazina, azenario batzuk eta baratxuri. Hauek erregostea besterik ez da izango, eta esan bezala, honako xolomo hauek, legaz xolomo hauek betetzea. Jarraian ingo deu, ponpoixo usteko eguberritan gauden hontan, errezetak alik eta politxenak iten saiatzen nahi ga. Orduan ingo deu, porrun osto batekin lotu, eta lurrunetan ingo ditu gaur. Ez deu laberik, edo eltzerik, edo zartagirik erabiliko, eltza lurrunetan iteko. Eta guztionekin lagungarri bezala saltxa bat ingo du, bermut saltxa. Hortarako zer behar den lehenengo eta behin oinarri bat, eta oinarri hori da honako arrain fumeta. Arrain fumeta, arraian beraren burua, ezurrak erabilita, barazki batzuk, hemen erregosi, ikusiko duzuen nola egingo deu. Behin saldain daukegula, erantziko diogu bermuta, esne gaina, eta utziko dugu alik eta gehien murrizten zu bizi-bizin. Behin indada honen, aneta gehituko diogu, eneldo. Eta, gero errezetari beste itxure bat emate aldera, altuera emango diogu. Nola ingo deun, gaur erabaki deu, hemen, genitun hortik, olako arroza fideoak, eta hauek itea, baino, ingo dituna frigitxu. Orduan ikusiko duzu zein forma hartzeuen, eta, gero ja azkeneko puntu bezala, perrexia pixka, lore batzuk, eta, hauxe da gaurko proposamena. Oso, nahi txura ona. Ni biskor lanen hasiko nahi, zeren eta esan dakoa, aurretik ordu eskaz, 50 minutu ditu, azpitik, Loli de gurekin izango da. Kontu pila batekin. Gaur ez da, frutalbolan ingurun, zerbait, ez da, komentatu zuen, Bai, garaie da, torre ez? Bai. Hortik zerbaitin bazuela, baina, gu gaurkoa, burkoa etorri zaitu, burkoa. Almohada, ze garrantzia dukan almohada batek, Eta egia da, jendeak, nik uste gaur egun jendeak ematen dio, behar duen garrantzia, ze azkenean, deno dakigu ze garrantzitsua den ondo loitea, eta, koltsoiai garrantzia handia ematen dio moduan, burukoai ere, nik uste dut eman behar zaiola, ze horrek baldintzatzen du pila bat postura. Egun ze modutako buruko almohada erabiltzen duzun, lo horrela egingo duzu, eta, jende askok bizkarreko arazoak eta lepoko arazoak eta izate ditu, behar ez dagokion buruko bat, edo burko bat erabiltzearen. Orduan, gaur egun nik uste tortan informazio gero eta gehiago daula, honen adenda batera joatea, eta galdetzea, eta segun nola iten duzun lobe, eta buruak eta burua daude, buru handia daude, buru txikiak, eta horren arabera, buruko bat behar dugu, egia da, eta garai batean izango ziren, denak artilezkoak, eta horre forma hartzen zuten, da horri makila batekin eman behar zitzaion, berriro lehengo forma emateko, baina gaur egun badaude piskolabis, piskolates,
Piskola bizar ez. Beitu, garai batekoak aipatuta, ni bai ekarri dizotor bitxikeri bezala informazio txiki bat. Artilezkoak dien nahiko gertukoak. Bai. Alena ostokin da izan mozi, Belarra? Lehenengoak, oain behatzi mila urte aurkitu dena. Ez nira orduan enitzen joen pixkat, arrizkoa izaten zen, eta horren funtzioa etzen komodidadea baizik eta sudurtzula, ahoa eta belarrik xomortatik alik eta gehien bere iztea. Eta bueno, horre ere bazen, Bai, gero adibidez hor hierarkian arabera, noblezia eta bar, biguinago izate aldea egurrezkoak ibiltzen ziren, pentsa, eta hala ere. Eta hala ere. Bueno, a ver, baina jaione, egia da, askotan mendian zeudela ero, zelaien etzan da, eta harrikoskor bat baldin baukazu, burua pixkatolan altzeuta eukiteko komodo goten dala. Ez? Osa, ez da zeta, hombre, biguna ba, noski hobeto. Bai, bueno, hauek izaten ziren U-forman landuta zeuden, burun sartzeko bai, eta egurrezkoak ere bai. Enkajautan, kieto, eta gero, bai, adibidez, geixak ere egurrezkoak ibili izan zituen, naiz eta garai hartan, geixan garai gorenan, esan genezake ordurako bai zeuden landarezko burkoak edo artilezkoak, odena delakoak, baina hauek egurrezkoak ibiltzen zituen, eta gaina, oitan loitek ikasteko, esaten dena aprendiz, geixa gaiek, arroza izaten zuen ondan, jartzen ziren arroza ondan. Horrez esan nahi zuen lotan zeudenen burue erortzen bazitzaion, arroza eranzte zitzaien, eta beraien onako iaje landu hoik berri zinbarri izaten zuen, orduan ikasten zuen hola. Edo salatzen zien hola, oneri buru erori zaio gauen. Zen necesidad. Ze pereza. Bueno, baina izu, kulturak... Baina, bueno, gaur egun hori, kontua da hori, gaur egun eskaintza zabala dola, egurrezkoa bai, seguro egongo dila, egongo da, jendea egurrezkoa nahi egiten dola, baina lumazkoa, bizkoelatez, mistoak, sintetikoak ere bai. Gaur egun egurrezkoak bai badaude, eta saltzen die kasu hontan osasungarri bezala, baino etxeko egur baten forma, sutarako baten forma, ez da garai batekoa bezala benetan, Nik ingo izue, behar baduzu zuen. Eskatu, txorien abildua egite.es, motosarra hartuko, eta gero momentu batean da trast. Behar dituzuenak. Egurra, bueno, aurten egurra baduko. Así que, pinez baino berandu, onda, bekozu gabe, ja konpondu digute, baina kosta zai, Ordan, egur gutxio gastatu dugu aurten. Baina, bueno, mundu bat, eta garrantzia daukala, Azkenean, burukoari, nik hor bai gomendatzen dutela, eta beti aldala profesionalan da, olako denda batera joan da, dirua gastatzea. Dirua. Inbertsioa. Hori da, inbertsio bat. Azkenean, nik ez da, eta hori be aldaten barko da, Buruko bat nik suposatzen dut, ez dakizen batero aldaten barko dala, Hori koltsoia bezala, koltsoiak urten poderioz da, azkenean, deformatzen, ero ez dakit, izorratzen jungo dira, burukoak ere antzeko izango da, Bintza, buelta ematen bai, koltsoia erire buelta eman barzaio, Hor gaina urte barkatu izaten da berri hauek urte sasoian arabera, udakoa negukoa, baina, bueno. Bai? Moi. Hemen. Eta ze alde da udatik negura? Pentsatzet izango dela eunan, olako... Afinagoa, eroperatu gutxio egiten dola? Hori da. Adibidez, baina, bueno, barazkeak erregosten, hemen, azafrai, hori da, azafrai aritxoak, legatzan ezurre eta burue barrura, gatza bertan sartu diogu, gero saltxaitekon zuzenduko du, baina, bueno, eta hemen daukegu ure beroa, alik eta azkarren egosten hasteko, ordun, barrura, eta ja, bida, azafraia sartu eta dagoeneko ja usaia zabaltzen hasi da. Ze gauze, olako askotan aritxo aipatzen txiki dugu hemen, Jaione, azafraia jendeak beti identifikatzen du paiarekin, da kolore horiarekin, eta uste kolore amateko dela bakarrik, kolore amateko bada noski, baina gehien bat usaia, azafraia eta ze garestia dan. Azafrai ona, baina hortan nabaritzen da, azafrai ona erabiltzen baduzue, garestia da, baina gutxik, ematen du usai bat eta zapore bat dena zaporea berezia, oso berezia duka, eta paian bai da oso identifikarria zapore hori. Ze, jendeak erabiltzen ditu horrek hautzoiek dira kolorantiak ero. Bai, kolorea emate dute, eta zaporia, azafraiakin zekusirik ez daukana. Aldea do. Hori da. Bueno, hemen, zartagia berotzen. Hau martxan orduan. Hori bai, goxo utziko deu. Barazkiik erregozteko?
Eta hemen barazkik erregostenko olioa berotzen jarriko du, eta jarraian kuiatxoa moztuko du alik eta zati txikitxonetan, eta jarriko du iten. Gero botako diogu baratxurie, eta gero beste osagaiak, bai? Eta bizangoa betegarria, ez? Hori da. Bale. Eta burkoak zuk adibidez, artilezkoak ezagututa zaude? Ni bai. Nire bai. Baserren. Bai. Eta horrekin gerra egiten ziren, horrek pixuak zezuen. Oitako batek mateizun horrek mateizun olako mataiezurrekoa. Bai. Artilla pixua zaukan. Eta ezautut ez erabilitata, baina koltsoia baita ere. Baita ere ezagututa eta probatu ere bai. Probatu, ez da, probatu, bat zeuen, botata baina ez da. Ez gero erabili nuen, baserren bere, gazteta inuen olako rokodromo txiki bat. Eta erabili nuen behian, azpian erortzen nintzen jausteko, eta lurra erori atzeko parezio. Hautza gehiago altzetan zen, horrekin. Kontua da, hemen txorienen ikerketak eta gustatzen zaizkigu eta munduan zer ikertzen den da behiratzea, eta omen dago bat, esaten duena, segun oian ze postura hartzen duzun, nolakoa zaren esan aldana, ez? Zuko oean egiten baduzu postura hontan, zu ez da nolakoa zaren. Esaidazu nola egiten duzun lo, eta nor zaren zango dizu. Orduan daudena, bitu, buruz bera lo egiten dutenak. Zu nola egiten duzu, Jaione? Buruz bera ez behintzat. Buruz bera ez, bale. Ez zaude urruti zu buruz beratik, pertsona egoskorren postura izaten da normalean. Beren ideiekin gogorrak izaten dira eta pixka bat... hau ez da, ez. Kaskagorra zara, Jaione Marizkurrena, bai ero ez? Ez. Ez zara? Ez. Orduan, naztu inez. Oean, erdian lo egiten dutena. Eza, kaskagorra orduan, Ega, Jaione, pizkotxo bat ez mutxo, baina, Ez, honi naiz? Hombre. Ya estamos. Ni buruz bera ez dut egiten. Buruz bera inkomoda. Siesta, lokartu bai batzutan buruz bera, baina... Igual, pixkatxo bat izango torte baita. Bueno. Oearen erdian lo egiten dutenak. Oearen erdian, guk ez, bakoitza bere aldia daukau. Pertsona independenteak eta askatasuna maite dutenak dira. Honek ez du esan nahi, bikote edo familiarekin nahi ez dutenik. Baizik eta euren espazioa behar dutela. Oie di erdian egiten dutena. Alde batera lo egiten dutena. Nik uste dut hori gehiengoa izango dela, alde batera lo egiten dutena. Pertsona organizatu eta orekatuak egiten dute modu honetara. Baina, era berean, botera nahi dute. Hori nondik ata dute. Gero daude, beso edo hanka zabaili lo egiten dutena. Ostra, hor nago. Ni lantzian behin hori pikotea golane, egiten dianean da holane holako. Hauek zer dira, itxasi sarrak. Bai, venga ya. Horrela deitzen zaie, itxasi sarrak deitzen zaie, postura horri, Jaione. Askatasun espiritu izugarria dutenak eta erosotasuna maite duten pertsonak. Bai, zigorriturrieta. Gero, besoa buru azpian dituztenak lo egiten dutenak. Holan sartu da. Hori ez da egokia. Nik uste hau dela. Beso bat ero biak, eskuak, bat. Ez da postura oikoena eta leponetzat mingarri izan daitekela. Baina, hor da. Baina ez do izaera kontatzen. Hori bai, inteligentzia eta ikasteko gogoa islatzen du. Kontxo. Horregatik ongoie gutxi, ez? Bai, ez ni horren nago. Gero, alde batera, baina hanka bilduta, hori nola postura zetala. Hori ni naiz. Bale, zango izut horren. Babesa falta sumatzen duten pertsonak dira, sensibleak. Hoxe, eta gero uneronekin sartzen naiza gainetik. Ja, baina buruz berako posturen, noizean baino loko pasa bat ez tozuiten buruz bera eta hor, txak eoskorkeri puntxu bat ez eizu sortzen. Entre fetal y fetal, esate goan. Bueno, sensible, benetan. Ikusgarri. Eta gero dau, hori niko itxura dukoen bakarrik lo egiten nuenean, bai. Burukoa besarkatuta lo egiten dutena. Hartu holan almo bat, holan heldo, txak, oso, jarri hor burua, postura gozada da. Hori aurdunaldin amaiera emakume orokiten inizan duduna da. Bai. Bueno, hor, bakarra sentsazioa dutenak edo pertsona erabakiak hartzea kostatzen zaien lagunen postura omen da. Hemen, alambe, teoria ezberdina daude, honi ez zaio kasu inbeharra, ez da holan... Ave Maria. Ave Maria, ez da gutxiago ere, ez?
Ave Maria da, hemen, azafrai usai ikusgarria daukaula, eta hori inok ez du kenduko hemendik, eta arrezeta hau bikaina izango dela, hori ez dara. Eta loli txiken daukaula. Ostra, egia, ni hemen azten ez Zuri dagokizu, beraz, ea zer duen kontatzeko. Zuza, jaione, uste, harri. Bueno, ba, lo auspez batzutan bai. Venga, segi. Loli zein, arratzaldeon. Kaixo zigor. Urtea joaten nahi zaigu, neguan gaude, eta frutarbolakin zatoz. Bai, frutarbolak sartu behar ditugu, gero aurten ez, baina ja datorren urtean sagarren bat edo udaren bat jasotzeko lurretan sartu egin behar dire, mote. Eta oin tokatzen da? Bai, neguan. Begira, arbolak horrela daudenean, ostorikan gabe, geldi daudenean, eta lurra hotza dagonean sartu behar dire. Orduan, erregi ondoren beti, frutalak sartu behar dire, ja. Vale. Ekarri ditugu ikusten duzu. Intxaurrondon bat, pikuak, sagarrak, gaztainen bat, udaren bat. Sagarra, sagarrondoa. Bai. Orduan zehingo dugu, zulo bat egin, bere tiestu hori eta bestein beste. Horren doble bat edo. Vale. Eta ere hartara, barruan. Bai, lur pixka bat igual, segun ze lur dakagun gure terrenuan, igual zakoko lurra pixka bat goxatu. Bai. Eta sartu, gainetik antapatu, eta, ongarri pixka bat, edo zerbait likido bat, edo grano batzuk gainetik bota, pitin bat ureztatu, eta listo. Eta listo, eta ero gutzi, eta ero ja bera... Bai, hombre, interesgarria baitare, tutore bat, edo zehose ez okertzeko ere lurrakin sartu, pixka bat lotu, hori tutoren bat, lotu, eta, horrela xuxen aterako da gure frutarbola. Apuntatu, Frutarbolak orain. Frutarbolak! Ni beti pentsatzen nuen eguan horre loitzen zutela, eta ez? Oain jarri behar izaten die. Lanean indarrak hartzean. Hori da. Kontu da gu lolikin ikasten nahi gala beti. Beti. Zegin duzu hemen, zerbait jaurreatu duzu, ero... Azenarioa gehitu dizkiot, Bai? Saldari vigilatu diot, pixkat, da guain, zeakin, romaneskoak inoa. Eta gogoratu, jendei esan, azenario, ikusi dituzuena horrek hola morau iune horiek, azenario diela. Bai, egongo da batean bat, behin baino gehiotan erabili ditugu, baina, egongo da jendea, oin gabon bere, fetxa hauetan ikusten gaituena, eta ezagutzen ez dituela, horiek azenario zien. Hori da, azenarioak zien, eta aurretik, azik zien. Kasu honetan loliri eskuratutakoak, berak ekarri zituen, eta, hauek baratzen sartu besterik ez da, eta apenas kaso ingabe, hortxe etortzei ikusi duzue. Lehen artila eta zegoen gara hitz egiten, da, ez burukoa, koltsoiak, eta zeinek ez ditu izan artilesko galtzerdik. Patukoak. Bai, behitu, niretiak, Tiama Jesuseko niokoan egiten dauzonia, olakoak, eta koloretakoak, eta oindala azkenengoa, oindala 3 urte eroin zizkiun, etxeko guztientzako, eta bakoitza, eta zego, etxian goxo-goxo goteko, bero. Lotarako? Lotarako nik etxeko zapatilla moduan egitzeio. Bero garbitzea sartu noizian behin, baina etxian, kendu itxura, etxeko gure etxian sartu baino lehen, zapatilla kanpoan usten dira beti. Eta horiek, patuko horiek, loiteko nien ez oso patuko zalea. Arreba eta gehiago osan, arrebak askurdinak izaten zituen. Zuen nola ditzen diozu, Sabañones. Bai? Ez, ospelak. Ospelak, guk askurdinak. Eta gure etxean, ama eta arreba izan dira askurdinak, eta beti ibiltzen zituzten, nik loiteko galtzerdiak etola, zai gustatzen. Hankak zer gabe. Nahiz eta gotzan dira, gero berotuko dira. Probatu. Probatu du, baina zei gustatzen, naiz ez dut behar ez dakit. Garai baten hori falta ezineko bat izaten zen. Baina guke etxean, inoiz, poltza beroa, eta olako batero, otzotza sartu eta poltza bero ondo goten zen. Ladrilloa. Aitza antikuarioa zan da, olako gustatzen zitzaion, eta pagan eukan nola zan, olako estu ikatza barruan sartzen zala eta oia berotzeko eta olako katxarroak eta etxean olako katxibatzeak eta horre funtzionatuko zuen. Ladrillo bat zeon tokin. Ladrillo bero sartuan oia azpien da txak.
Gaur egun mantal Nik uste gaur egun dauzkegun bai koltsoi onak, bueno, artilezkoke bere funtzioen gozuen, baina, esan ez, arropa izara... Berogailua gela guztietan. Lehen, berogailua zer, lehen sukaldea bero ongo zan, bekozu egoten zantokia, ero ekonomika martzen egoten zantokia, hori bero ongo zan, baina nik gertatu zait, lagun batek borda bat zeukan, handerrek eta utzi zigun, hor erratzun, hauza mendiaren emagalean, eta ez da gau hortan zemat izituen, 10 azpitik, eta egia da, zala, borda, eta bakarri zeukan, olako bekozu bat, itxi horietako bat, eta haren ondoan goxo-goxo, baina gela eta komuna aparte zeuden. Komunera eskiten joan gau guztian, ez zegoen komunera jotelik. Eta egin duna, gelako koltsoia hartu, eta bekozuan onduan jarri, bestela hilko ginen, baina hotza, baina benetan. Bekozuan ondoan, zeuskan guk, ni badauzkatolan saku honak neukoak, eta haien barruan sartu dabe, ostra, kosta, eta esatizu, gero goizaldean komunea joan behin, eta ia bila etorri behar izan ziren. Hori ja gaurren dut ez da, esan ez, logeletan da no, ezkenian berogailua, eta gero, honen manta, lumazko mantakin da, ez da, ginen garazu. En fin, baina, bueno, kontua da gaur egun, artilea garai batean saldu iten zan, erabiliten zan, da, bueno, arazoa bihurtu dela, ez dakite nola kendu artilea hartzaiek eta ainakentzeko garaian, ez da organikoa, hondakin bat da. Eta, bueno, hor, jendea buruai badaude, hainbat enpresa buruai ematen, nola baliatu ero erabiltzeko hori, ez? Irten bide bat emateko. Eta nik uste lortzen ari diela, ez? Esan saiakera batzu behintzat hor hiletegi da? Bai, hor dago bat, artilea mundura, hor dago bat Gamifikan, Bizkaian, eta hor dago Rakelek artilea hartu, jaso iten die bertako hartzaiei, eta gero berak garbituta egiten du, eta erabiltzen du, oinetekoak eta gauzak eta iteko, panpinak eta holako, bintzat, irtera bat eman, eta gero saltzeko, ez? Gero badau hiletegia proiektua, Saran, eta hor da, Aitor Zubillaga eta Aina Handia Zabalek, berdina, 2014an abiatu zuten proiektu bat, artilei bigarren bizitzat emateko, zegarri batean hori erabiltzen zen, galtzerdiak eta iteko talakoa, baina gaur egun, eta hor, azkena eta holan ezaguna indana, ternuak, mendiko arropa markak, hor dauka, beraien I gehi B, ez I gehi G gehi B, imazte hori, euskeraz, artilearekin lan iten dute, eta, eta dute olako Artilzel izeneko egun bat atara dute, eta entza, aislantea... Bedu. Hori, da gero beste gauza daukata esaltzeko. Beida, hemen, laban zorrotz bat hartu, nik egia esan, ez dakit hortik finegoa badaun lenguan barrio lana edo ekarri zen. Ez, arrainan dako hau ondo. Bale, karri. Eta inbar dioguna da, esaten zaiona erderaz, incisión. Bai? Bai, barrenak ireki. Hoi da, barrura, poliki-poliki. Eta ebakitxo bat. Hoi tarteko bat, baina batuko bakarrik. Kanguruan, ez? Kanguru baten... Hor, bai, gutxi gora bera. Gero, behar balko balitz pixkat gehiago zabaldu, baino ez do iritsi behar ertzetaraino, bai? Ordu, esan. Hemen gaur barazkia bezartuko izkio bete garri moduan, baina... Egin genduna duela hilabetero bi lehatz bete ura, bexamela, gambakin eta hor barruan ber. Perfektoak. Eta kasu hortan gaina, olako gozogintzako mauka batekin oso erresingo genuke. Gaur kasu hontan honi beste minututxo bat edo utziko diogu eta koiarakin beteko du. Bai? Jarraian, hemen daukagu ja prest eltzea lurrunetan iteko, honi izango da ur pixkat bota. Eta, hauek bete, hor sartu, eta listo. Eta zuk zita daukezu lolikino handikenen. Eta gero kontatuko bestea. Bai, mesedez. Loli, ja, landatu ditugu. Gero, zaintzarik gero badukate haue, zerbaitin barzaie? Bai, komenigarria da, neguan zehar tratamendu bat edo bi egitea. Hau zer da, udaberri aldera,
eguna luzatu ala, eguna epeldu ala, xomorruak, onjoak ateratzen die. Orduan, tratamendu hori neguan egingo diogu. Badaude tratamentuak olioan motan etortzen direnak, brotxa batekin pintatzeko, tratamentuak lurrera botzeko, eta gero baita ere negu azken alera udaberrian sartu baino lehen, pixka bat kimatu ere egingo dugu programen bat, baina pikin bat kimatu eta guk nahi digun tamaina eta forma hori gure fruta arbolari emateko. Eta gero hori. Udaberrian ja ikusten duen ostuak ateetzen eta dela, baita ere berriro ongarri pixka bat. Indartzeko. Landaria ongi dagonean gu bezala. Ongi janak gaudenian, fuerte zaude. Landaria hori berdin. Landaria neguan ez berdin bat igu kasurik egiten. Eta goziak eta triste iristen bada udaberrira, errexago da gaixotzia. Orduan, naiz eta horrela ikusi landariak mantenumento txiki bat egin bertzaio. Bizilaguna ikusi nion, dauzke frutarbolak eta jarri die adarretan pixua, holan zintzilik, eta berak hori da forma emateko. Bai, eta gaur den egunean gainera frutalak badaude tiestotan egiten direnak ere, variedade motxak dire, egia da loratzen dire, frutare ematen dute, baina berez variedade motxak dire, eta horiekin ere, bonsaiak bezala pixin bat lana egiten alda. Badaude frutalak inindako bonsai, fruta ematen dute, ez? Bai. Eta gaina, baina bonsai baten zagarra ere txikia izango da. Claro, bai. Tamainan dana. Bai, dena tamainan, baina azkenean betiko asuntua, segunta zenbat lan egiten duzun, horrela terako dio da berri. Bai. Eta guztia baduna gardenen badukazu zuek. Bai, dudari gabe. Bai. Badakizue, urtea bukatzen eta hala ere, esperientzia eta gomendio onak ematen. Gu hor kontuko ondari eta zu hemen, eta ni bien bitarte, lan da lan. Poliki, lasai, lan da lan, mira. Poliki, koiaratxoa bete, eta barrura. Jarraian zer? Lotu. Zerekin? Porru. Hau da, porru osto berdek hartu, eta atera honako garitxo hauek, labonakin moztuta. Eta gordino, hori ez dago... Hor gero ingo da. Hor 7-8 minutu emango dizkiogu, eta hor ingo da, poliki. Laso eta guzti. Bai. Lehen artilla eta zibili garela, ez da jasematu urte dauzka, baina badago marka bat, ez da nungo adan berez, frantzesa erostu mendiko arropa egiten duena, eta honek egiten duena bere berezitasuna da merino ardien artilla erabiltzen duela. Eta oso, famatu da, eta arropa teknikoa, arropa teknikoa, negurako eta berezia, kirolaitekoa, eta dana da erabiltzen dute merino ardian artillea. Eta zer da merino exactamente? Arraza bat. Baina ze berezitasun do? Egiten do. Besteak beste. Takit oso beroa omen da, nitzer daki jaione. Pixka xetasuna da nabardura. Hemen latxa gura. Merinoa da, ematen du, errapea dauzka, eta hortik holan batuta esne ateatzen da, aukera dago gazta egiteko esne horrekin, eta gero, noski janiten dira baita, labean erreta 2 ordu berakatzolan atal batzuegaz, buelta ematea komen izatea, eta urarekin bustia, ardoarekin ez bustia, latxa ez da ere, latxari ardorik ez botaz, zapore handi hartzen du. Ura eta berakatzazen norbaitek bihar gauean seguruenik arkume dengo duzuela. Arkume erretzeko onena, labea 200 gradutara, jarri masajetxo bat. Ni gustatzen masajetxo bat olioarekin ematea, gero gatza, eta 2 berakatz buru, osorik, moztu erditik, gero hori ez da erabilan bota, eta ura. Eta ura ez da falta behar inoz. Labera, ordu bete emanean buelta eman, bestaldea gorritzeko, eta merinoakin altza berdin egiten omen da. Eta gero, noski, horren artillea oso beroa omen da. Hoi izan bat zen, iaje... Nik uste dut iajea, denak izango, hombre, uste dut bada merinoa, eta hainbat markak badaukate, horre artilla horrekin indako, egun horrekin indako, uste dut hemen badago galtzerdi marka bat Euskal Herrian, eta horrek ere badauka, baina ternuak imatera daudena, lorpenekoak badaukaten merinoarekin zerbait, uste dut galtzerdi batzuk. Galtzerdi munduan nahiko ezaguna den
artilla bada. Aha. Eta hor lortu behar duguna da gure euskal ardien artilla hor sartzea. Ze egia da, bueno, hori hemen aritzekin hitz egiten, aritze Gamboa gure biba zuekeko hartzaiarekin, bueno, arazo handia da hola, ze, claro, hor urtero iskiatu egin behar dira, ia moztu behar diei, eta hor kilok eta kiloak atatzen dira, eta Iker Karrera horre bada bazeoen, horre konbendatu zian, proiektu bat baino gehiago horti bazebiltzala, ze erabilpen emateko horre. Eta etxeak eiteko erabili zuten, holan hormat artean aislante moduan, da berez gero hori da, ez da organikoa, esan hori ez da la... Desegiten edo. Ez. Orduan, bueno, a ver, irtera, zuek eman buruai. Ero, nola da, hori jostekoa, bi horratzan di, nola ditzen da? Gantxilloa. Gantxilloan erabile. Bufandak itxeko. Horrek zuen pikatzen baina, nik beti daukat akordua artilla pikatu iten zuen, galtzerdi pikatu iten zuen. Nik uste berua baina pikante ematen zuen pikarraken, eta hor, guk artillakin tiraka, jaione, duela 3 urte egon ginen, Portugalen egon ginen, eta, bueno, Portugalen beti horro itxura zegoen lehen esatezan garai batean, jute zanean ara jente toaiak eta ekartzeana, eta hori asko ekartzen zen. Ohitura handia daukate, gu ginen Serra da Estrela, eta egon ginen nolako lantegi batean, hau zen, hori, 1920an o 40an sortua, eta ikusi gendun prozedura guztia, gaina lantegi hori itxi inzan, herriak hartu inzuen berriro eta martxan jarri zuten, eta garai batetako erramintakin, eta hasi ziren artillakin goi mailako joskuntza ero egiten. Bai. Hartu eta etxeak apaintzeko, olako... hori aipatu izan duzu. Bai, olako mantak erosta izan, zintzilik koloretakoak eta estatu batuetan da, antza, arrakasta handia lortu zutenak, eta paretak eta holan apaintzeko, gero erropak eta hemen bi basuekin behuztote hontzala, emakume bat, hasi zala, hori, artillearekin, goi mailako erropak eta egiten da, bihar gauerako kotilleo dirako. Ez da txarra. Ez da txarra. Pikatzea baino, ez? Bueno, gaur egon ja lantzen dituzte, bada euskate holan leun eta fin-fina geratzeko. Hori bai, gu gor, Serra da Estrelan, Portugalen ikusi genduna, letxe gorrion, garesti, Osa, eta dana, zeuden biserak, txapelak, poltsoak, mantak, denetik zeukaten, baina zan... Bere lana. Quality. Bai. Bueno, hemen azaltzeko, gure legatz xolomoak edo xerrak beteta daude, lotuta daude, eta hemen aurrez urez bete dut, 2, 3, eta oain behin hasten denen irakiten eta lurruna goraka 8 minututxo edo utziko dizkiogu. Bien bitarte hortan ingo deu bermut saltza. Hortarako daukegu hemen lehen aurrez prestatutako elixirra, barrura. Botako dizkiot 200-300 mililitro edo. Beste pixkat. Hor. Gero, bermuta. Bermuta, barrura. Sobratzen mazaizu zerbait bihar, bermutana, gero saltzaitxik erabile. Roso. Roso modo. Roso. Eta guain, esne gaina, eta esan bezala, hau zu bizi-bizin murrizten utziko du, bai? Eta gero, honako arroza fideo hauek frijitu eta platera apaindu, eta badua forma hartzen. Hemen, lurrunetan egiten duzunean ero zerbait, gu salda gutxien eukalak gaur, baina baliatu alduzue, nahi izan eskero salda bat jarri alda, ura beharrean, ardo zuri bat jarri alda, salda bat jarri alda, eta beti zerbait emango dio. Hemen lurrunetan egiten dugun hor da, zapore aldetik eta beti. Hala ere, hor, jakin dezazuen, zeintzu gara gu, alderatuta arzaka handiarekin, eta arzakek denerako ura erabiltzen du. Egindako arraiarekin daiten dituen saltza guztienako, ni beti naiz bakizu, horrelako arrai salda homa deitea, eta arzakek marmitakoari, arraia lehatza saltza berdean, hori izan zala bere errezeta mundialetako bat, lehatza saltza berdean itxeko eta, hori denei, ura. Berak beti defendatu izan du, bera dela urzalea. Eta arrazoi berezirin batengatik edo? Ez, berak produktua ja ona bada, produktua niko ez dulea behar ezer, eta hor, produktu ona behar dela. Ondo. Baina nik marmitako batean, azkenean nik uste dut, nahi eta nahi ez, niretzako behintzat,
marmitakoa egiteko, hor erabili dugu negaluzea, ero atunaen, ero ezurrak nahi esko da, ze azkenean marmitakoan arraia zenbat minutu sartzen dituzu. Nik behintzat etxean egiten du, ja patata eta dena inda dagoenean, hartu, zutan, arraia sartu, egaluzia sartu, tapa jarri eta itzali egiten dut. Horrek, ez dio horren besteko zaporik emango, bai, ematen dio zapore pixa, baina zaporea lehenago erabili duan saldak ematen dio patatari, ez? Eta arrozean beti esaten dute horre espezialistak valentziarrak eta katalanak eta dira. Paella on baten sekretua, ez da ze arroz erabiltzen duzun, ero ze botatzen duzun, baizik eta erabiltzen duzun ura da garrantzitsuena. Paella batean, berdin da, erabiltzen bauzu olako, nola dira hauek, karabineruak ero, horre peraiek zaporea emango dute. Baina salda on batek, hori, gu ginen Gironan, sukaldarea behin eta berri izate zuen, guk hau, 24 ordu izan dugu salda hemen murrizten da ez da izan, eta izan zen arroza eta salda. Ez zian botakuk hemen kipula eta botatzen ez. Arroza eta salda, eta arroz ura zegoen. Arrozak zeiten du, zurgatu, ez? Ura. Arroz esne batean, berdina esne hon bat erabili, ona. Zigorrek esana... Amen. Eta jazta, eta gero buruz beraz duela loita. Abarri, eskerrak urtea bai, Juan. Eta torren urtean hemen, ze jaione, kontratua ez da bukatu orain, izentitzen dute, eskatu zezu bestea, baina... Nez jubilatzen zua. Oin urtea zuko falta die. Bota! Ai, Jainko Matia, hemen txen, utzi guze mesedez honi morrizteko denbora hori ematen, zu bizi hortan mantenduko du, zaindu, gainez ez itxeko, zuk, pixkat, vigilantzen hemen neon. Honi 8 minutu sartu dizkiot, eta, jarraian bueltan izango gea fideoak frijitzeko prest. Baina ni jubilatzen naizenean bihar dator nire ordezkoa txorienea. Bihar etorriko da, gurekin egongo da, hemen. Mubian artean, nire ordezkoa, orduan lasainik gauzak ondo lotuta utziko ditu. Sisifon harri izatea, iniz ez dela gora iotzen, hoxe tokatuko zen nahizuekin. Listo ez, lanak aurreratuta, sukaldea pixka jasota. Hau bukatu da, hori da. Pasazegu denbora, baina berua hor mantetzea. Hori da, ze guain honako fideo hauek pixkat moztu, frijitu, hau esne gainari gehitu mesedez, hau da aneta. Ez daukanak freskoan lehorra baita, ez, gaio? Baina nik uste freskoan beste puntu bat emate jola. Aneta laguna bak izena da, izokinan laguna da, aneta. Oso. Arraiena orokorrean, baina izokina marinatu eta saltzen dutenean belar punta berde horiek izaten dituzena, hori aneta izaten da normalean. Hemen fideo hauek oso luze dio, orduan, mozten jongo naiz, bai? Eta hori zer, oliotan, berri hortan, frejillo eta listo? Eta listo, ras. Artigia manipulatzen ez. Merire etorri zen du, hauxe, mate honek. Naita, prestatuta gaur artigiak nitzeiten eginela horretik otu zaigu hau egitea, eskenean oso profesionala garelako, eta denean gaudelako, eta... Eta urte amaiera delako. 2021 bat badola, jaione, zaigu, ja. Bai. Ze azkar jundan, Nahiko azkar, bai. Eta esaten zen hori egunean, ia hogeita bi. Ez zaio kostako hobetzia, hogeita biari. Ezin jakin, baina urte azkar doanen horrek ere badauke olako zentzu bat, eta da ongi gauden seinale. Denbora azkar doanen ongi gauden seinale da, ez? Azkar pasatzen zaigula. Ero sartzen garen seinale baita. Zuk uste? Ez dakit. Zaten dute, zarinen gora gozadak gero eta azkarra pasatzen dela dana, eta hile da... Hola, ike dute, atzeko sarrek guztiek holan da, lierni ikonan zen, ni ez zagertatzen ikusten. Baina beste anak, hemen hilea txuritzen daukatena dara, ze arrazoi. Maiz itzien izan du hemen liernitaz, baina, bera hemen gure txiko Benjamina da, txikina, esan genezake 23 urtetxo ditu, eta, ziaro matxe dugu. Biziposa ematen dio, eskerra badaukagula norbait guri, jartzeko guretokin, eta sarra garelako gogorazteko. Hori da. Batzu beste atzu baino gehiago, noski? Ni Iñaki kuadriakoa naiz, ez dite ikerrek itzein, olentxe honek elektrika ekarri denetik,
Ea, con los viejunos, ezen dana. Probatu behar duzu, Jaione, benetan hori da etorkizuna. Zuk estatikoa daukazu, baina beste horitakoa hobeto. Ondo. Txindokin goran, bizikletan. Txor. Bueno, Aralarrea, kriston ibilbide da, Aralarri inguru hortan da. Bizikletan ibiltzeko, zako zu behiturik. Ia, nahi olako txirrinda elektrikoitako baten ikusten azunen txindoki punten, orduan bai esango ez dula, hemos nacido para ver un... Hombre, txindoki puntara joten maza bizikleta batekin, espada helikotero gainean, letxe. Bueno, araño, magaleraino zerbait, baina gero txindoki punta, ostra, esautzen duzunentzako, teknikoki nahiko ona izan behar da. Oso ona esasatearen. Horra gontzara postu bat, txindoki lotuta, eta hor egin zuen aritzejeak apurtu zuen, horre izan zen, aurten izan da, ez? Korre, inberzan, bizikletan behasein dikero ordizitik atea, uste txindoki magaleraino, eta gero korrika igota bajatu, eta gero berriro bizikletan. Hori aurreko marka bat austeko intzun, eta bai 3 urte izan zen, okerrez da nori. Aurten. Berriz? Aurten izan da, aritzek aurten indu, aurten apurtu du. Aurten izan da. Hori maioran zan rekorra. Hau zan ziklokrosian. Eta harin badaukagunok ezagutu genuena ziklokrosian ibiltzen, ni oso gaztean izan maiore ibiltzen. Hau, barkatu emozio. Olioa. Hortxe ongoa, bai? Baten bat toko diogu, probatzeko. Probatzeko, honena probatu. Falta zaio. Egun da 80 gradu izaten da horren termometro bat izan ezkero, eta betikoa, beti balio duduna, lehenago zerbait bota, pixka bota, eta listo, da. Badode batzuk, lehatza arrautzestatu behar dute eta termometroak egin da. Arrautza pixka bota, eta ikusten zuen plop gorak egiten duela. Honek ez do balio, bale? Hau? Kanpora. Kanpora, zakarrontzira. 2 segundu gehiago utziko diogu, ez dakit, beste zehose... Lehen krepa bezala? Ba, hori da. Zatik botatzen da lehenengo krepa? Zatik egiten da? Krepak egiten dituzenean, krepeak egiten dienean, normalean lehenengoa bota egiten da. Zergatik da hori? Zuk teoria bakizu? Bueno, Perez, hor, zuk gurina igurtzen duzu, krepeak egiteko beti gurina igurtzen da. Eta gurina lehenengo geruza hori, gurina pixka terre bezala egiten da, eta koipetxua izaten da. Hor, lehenengoak egitezuna temperatura hartu, eta gurin hori kendu egiten duzu. Eta gaur, hor egiten da pelikula bat, gurin pelikula fin bat, nahikoa dela gero urrengo krepeak egiteko. Lehenengoa geratzen da koipetxu, baina gurinak asean zikin moduan botatzen du, orduan, lehenengoa beti bota egiten da, nik jan izan dut, lehenengoa bota inoiz ez da botatzen, iskin batean hartu eta nobela jan, baina urrengoak, eta gero egin nahi beste, eta normalean, gaur egungo sartaiekin berriro gurina espaitu zuen behar 6 dozena, baina bestela berriro gurinik egia bota behar ez da egin. Ze azkenean, krepan oreak berabe gurina dauka, orduan, hor eiken jonala bebai gurin pixkat geratzen da. Gurina mantekila. Bueno, eta krepa artean, guk hau fregitu behar ditugu, ez Jaione? Hori da. Eta fregitu eta gero, muntatzen hasiko gara. Bai. Bueno, nik uste nekin nahikoa izango dela, bai? Ja, ematen du, Bueno, baina, bai, pixate, bai. Horrekin hola peluka bat diteko, Minionsak ez da izu transformatzen dituen pelikula batean urdinez, da hori pintatzen dituzu eta hola, ez duzu ikusi? Ez igor, ez dut ikusi. Jarri, gustatuko zaio Minionsak. Osongi. Bueno, 2 segundutxo, pixka garbitu, pixka jaso, eta ametxegea plateraratzeko prest. Bueno, da, hemen, gure barazkiz betetako legatz burkoaren lehenengo pausua. Oia, prestatzea. Hori da. Oea, ez? Hori izango zen oea, ja burukoa badaukago egin da, oino oea. Oea beste izango zen. Hemen. Iepala. Legatza. Oa, zeitxura. Jak. Jarraian. Zenbatxu, mango diogo, zenbatxuko altuera? Nesuna, zu lasai. Lagunduko dugu guk, altura jaisten. Hortxe. Eta honekin beste ikutu bat ematen dio, azkenean hemen testura ezberdinak rematxua saltzakin, gero kurruskaria, gaina horrek gero saltzakin hasten danean, nik uste dut hori saltzarekin. Hau, hemen sartuta ere, holan koiakak jateko txarra ez da hongo. Eta, bueno, lolin bisita aprobetxatuz, lore batzuk ekarri dizkigula.
Beti dela plazera. Eta nola apaintzen duten, Asko. Gogoratu, Lore, jangarriak, Plater batean juten den dena, jangarri izan bazen. Bazegoen garai batean, platerak apaintzen zila pila bat gauza, eta batzuk eziela ez da jangarriak ere. Hori, ja, nahi eta nahi ez gaur egun, plater batean juten den dena, ez da bakarrik apaintzeko izan behar, baizik eta jangarri izan behar. Listo? Badauzkago, loli be... Hori da. Loli eta bat sobran. Dona katona. Dona baino lehen, diktadura pura, hemen, hau ez da demokrazia. Guk hemen daukagun bakizu noka egintzen duen, da, jak, behiratu batekin ja, bakiu zeinen anan laugarrena. Bueno, 3 behintzat izena badue, zigor, Loli eta Jaione, eta gerokoak. Neskak, gure frutarbolako indi frutarik ez dute emango, baina lasai. Hau izan da, zeinen nahi du fruta. Biek eta gazta nengo erreza orduan behar. Hau eta frutarbolak. Bale, labean egin da baina fruta. Bale, baina guainikan ez dago frutarik. Orduan, guatzen honetara. Hori da. Instrukzionez, Jaione? Nahi bezala. Denetatik pixkat hartu, testura guztik sartzeko, eta bastatzeko ona. Itze goxua, Jaione. Bai, goxua, Haritxo hau telebista horrean jate guztira, esan dezagon, eleantera. Klaseak intzigor. Ze ona? Bitu, ikusi. Hala, a ver. Eta dana barrura, a ver. Bueno, Loli. Datorren urtera arte. Bueltatuko gera. Datorren astean. Datorren astean, ez da? Eta datorren urtia da. Hori da. Hori horrela da. Datorren urteak gauza onak ekar diezazkigula eta... Eta batez ere horrelako errezeta goxo asko. Eta datorren urtean gehiago. Hori da. Eta hobeto alba da. Bueno, hobeto edo... Berdin ez da gaizki, Hori da. Eta zuek gogoratu bihar urtea bukatzen dela, baina bihar txorien hemen egongo dela zuekin, eta aspaldiko gure konbidatu lagun handi batekin, niretzat laguna baina zerbait bada, eta errezeta goxo batekin, eta kontu, eta bakiz, betikoa, txorien. Gora iturrietarrak eta gora zuek ere. Yep.